5 urte dira gaur Euskadin lehen 2 koronavirus kasuak atzeman zirenetik. Donostiako eta Txagorritxuko ospitaleetan artatu zituzten. Hasiera besterik etzen izan, bi haien atzetik beste milaka eta milaka kutsatze izan ziren mundu osoan pandemia bilakatzeraino. 5. urteurren honetan garaiko egoerak eta bizipenak ekarri nahi izan ditugu gogora. Osakidetza ha confirmado los 2 primeros casos de coronavirus aquí en Euskadi. ETBko gaueko teleberriak eman zuen albistea. 2020ko otsailaren 28an atzeman ziren gurean lehen 2 koronavirus kasuak. Hilabete eskas lehenago urtarrilean eman zen jakitera aurrenekoz gaixotasuna gizakitik gizakira zabaltzen hasia zela Txinan. Birusa dagoeneko Pekin eta Shangaira hedatu da eta kasuak atzeman dira Japonian, Hego Korean eta Tailandian. Egunetik egunera han egoera okertu zijoan. Baina birusa Italiara iritsi zen arte, Lombardia aldean Wuhaneko COVID-19aren 6 kasu atzeman dituzte. Askok urruneko kontutza zuten. Azken albisteen arabera 2 pertsona dira hildakoak. Uste hura berehala aldatu zen Bergamoko irudiok komunikabideetan agertu zirenean. Handik astebetera COVID-19 gure artean zebilen. Una de las personas es de Álava, la otra de Gipuzkoa. Lehen 2 kasuak bata Donostian eta bestea Txagorritxuko ospitalean. Azken hau medikua zen. Izango ziren arratzaldeko 6ak, de repente abisu bat batu nuen telefonoan. Ikusi nuen aurra esala abisu normal bat. Era serioa ematen zuen, orduen sartu nuen arropa batzuk poltzan, hartu nuen kotxia eta Gasteizera joan nintzen. Jesus Larrañagak gogoan du uneura. Txagorritxuko zuzendaria zen. Esango nuke gordinak direla. Zertik aurra izen zen tsunami bat. Naiz eta irits zitekenerako prestatzen aritu. Hilabete eta erdi aurretik agian ja bigilatzen, osaintzen ginen, zenbat pneumonia asaltzen ziren bilaterala. Protokolorik zehaztuta izan gabe egoerak gainezka egin zien. 7 solairu edukita, 6 geneukan beteta COVID gaixoarekin. Bizipen gogorrak ez bairik gabe ordutik hona normaltasunera itzultzea ez zaio erraza egin.